Da gure etxe izen zan aguazile, gerra orduruko. Bai. Aguazile, eta gero junda eskapan bierri zeban, gure etxek. Da gero bazarri zen, bierri zen du, gure mape, ume asko eta atateko bizimodu. Eta zure aitzeka zureko denbora asko egon zan kanpoan? 3 urte. 3 urten ine bazan kanpoan. Egon zan Barcelonan, da gero Barcelonati Frantzira pasazan. Da gero handik etorzen nien, jaken dut zoien aguaziltasun eixetie. Bai. Da gero gure etxek erosi bazen, bezek ikintzu zen, dordu erosi bazen idizek. Bai. Da etxen izen du gure etxeek, ari atara busturin, itxasbegiko estazinuen, atzien, urrutien atzien, etxen izeban ari atara. Etzik eta etxeko ordune, etziek etxen izen zin ari egaz. Da ari egoten izeban, barpako unatzera, barpako gonzana itxasbegin. Dan amontona, etxen izeban, da gero kamioiek eruten izebin Gernikera edo Bermiora. Orduan bera horretan biz. Bera horretan ibezen. Hori izen da beran beharra. Beran bai. Eta horretan egin dauz urteak. Urtiek.